Zientziaren astearen barruan makina bat ekitaldi antolatuko dute hiru hiriburuetan, igander arte Bilbon bai behintzat. Teknologia eta zientzia ez direla batere aspergarriak erakutsi nahi duten 13. Ekitaldi honetan ere, eta horretarako jolasaren bidez esperimentatzeko, ukitzeko, galdetzeko, usaintzeko, begiratzeko eta dastatzeko aukera emango zaien bertaratutakoei. Naiara Donostiako zientzia gunera joan da. Euskal Herriko Unibertsitatearen eskutik hemen Donostian zientziaren astean ospatzen ari da eta zientziaz gozatzeko eta ikasitakoa gogoratzeko aukera bikaina izango duzue bihar arte. Kimikako estanean gaude, zer erakusten dezute hemen? Bueno, hemen ari gara egiten esperimentu simpleak eta pixkat ikusgarriak izan daitezen bai umentzako eta bai pixkat helduagoentzako. Eta umeek asko disfrutatzen dute? Bai, umeak dira gehien disfrutatzen dutenak, bai entzako dena magia bezala azkenean. Gainera gehienak interesa dakate, galderak dituzte, así que bai, gustora. Zergatik gertatzen da hori? Ba, hori da gure gorputza eroalea da, ezta? Orduan elektrizitatea pasatzen uzten dugu. Eta hau da. Ea da. Hau kalambria berez eman beharko zuen, baina hau islante bada. Orduan babestu egiten dugu. Eta adibidez hori, badago igel bat barruan eta hemen ikusi egiten da nola gainean dagoen da. Claro, baina benetan ez dago, ze gertatzen da, hemen barruan dagoela igela, eta hauek bi izpilu konkabo direla. Hemen aurkezten ari zaretena? Bi kuadrikoptero ikusten ari dizkizugu ikaslei, bi kuadrikoptero horiek Donostiako Politeknikoan ditugu, helikoptero bat lau aspekin gutxi gora bera. Baina dena den horrez da, inor sartzen horre zein da bidaiatu, zertarako erabiltzen da hau? Ba, orain, modan jartzen ari dira Obamako dronekin, eta ere hirietan ikus daitezke hondartzan edo hiritarteetan. Estatu batuetan atera dira zerbitzu bereziak non mugikorrarekin esan dezakezu ni nago puntu honetan, bidali bazkaria. Eta enpresa batek bidali dezake bokata bat zerutik. Benetan, bai. Ikusi alduzu urrengo kuadrikopteroa edo urrengo asmakizuna egingo duena hemen zientzaren astean. Hemen egon daiteke, zergatik ez. Zeinetan gustatu zaizu gehien? Gehien gustatu zait erreakzio kimikoak eta oso divertigarria izan da dena. Eta zu handitan zer izan nahi duzu? Nik informatika ikasiko dut eta izango naiz joku diseinatzailea. Azue ondo? Eta gainea gauzak argi, oso ondo. Hamaika asmakizun berez ikusteko aukera izan dugu, baina Sara nik zuretzako asmakizunik onena topatu dut, begira. Donostiatik, Naiara Gago, Euskal Herria, zuzenean. Azte ondo, bizikleta estatikoa, eh? Eta Donostian ez ezik, Gasteizen ere tailerrak egin dituzte gaur, zientziaren, teknologiaren eta berrikuntzaren 13. Astearekin bat eginda. Arlo kriminalistikoari lotutako jarduerak egin dituzte, eta CSI-ko langileak izango bagina bezala, DNA profilak zer diren, ikasi dugu. Begira. Figura imposiblea zientziaren astearen ikonoa Gasteizen ere badaukagu eta erakustokideen artean probatzen aleginduko dira, nola zientzia anitza izateaz gainera divertigarri ere izan daitekeen. Baina ideia da beti egokitzea aurren eta gazteen interesei. Ez transmititzea zientziaren eredu zurrun hori. Zientzia oso gauza komplikatua dela eta bakarri jakintzu batzuentzat dela. Eta ikusi dugu nola zientziaren astean DNA-ren faktore hortan asentu berezi ezarri den. Andres, zer da DNA? Zelula bakoitzaren barrualdean, nukleoan dagoen informazioa da azaltzen dozku zelan da pertsona bakoitza, hor dauka informazio guztioa azaltzeko zelan daukagu bakoitza gure begia, gure atxamarrak, lankide baten DNA odoletik atara dugu, dau alkolean jarrita, da hor... Hortxe, barruan legokeen ez dakit ikusiko den kamera, baina barruan bilak adirien hori, ez? Bai. Aizu, umei guztatzen zaie zure azalpen guzti horiek jasotzea edo aspertu egiten dira? Bueno, a ber, ez da nahu nahiko interaktiboa da nik uste dut ondo pasatzen da bela. Eta zientziaren aste honetan ez dira dena, ez da eta erakustokiak izango izan dere tailerrak ere badaude, eta hien artean guztagarri edo erakargarrienetarikoa proba kriminologikoen tailerra. Erakutsiko dugu nola lan egiten dute jendea, adibidez, krimen eszena batean ahigatzen denean polizia zientifikoa. Zerbieta horretan ikusten dugu mantxa bat dagoela, baina ez dakigu zer den. Orduan ikusiko dugu odola den, ala ez, odola ematen du, urdina ikusten da. Urdin du egiten da. Bai, hori da. Eta horrek implikatzen du beraz? Odola dela. Odola da, beraz hemen zerbait gertatu da, hemen hildako bat egon daiteke edo zerbait dago. Gazte zein nagusiak etortzen dira zientziaren aste honetara, zein da zientziak ikusten duen sentsazioa.
Zer da gehien gustatu zaizuna? Farmaziarena. Gehien gustatu zaidan izan da energia berriztagarriena. Arkeologia gustatzen zaitila bat. Farmakoena, kremak eta olako gauzak. Horretik gustatzen zitzaidan eta, gaur pizkat gehiago ikasi dut. Komplezua da, baina bai ulertzen da, pizkanaka. Helduentzako batez ere, iruditzen zait, bai, umentzako ere, bai, jakina. Zientziaren azteko nire pasarte favoritoetako batera iritsi gara, izan ere, induzketa bat fizikoki egiteko aukeri izango dugu arkeologia saiontan, ala da, ez da Maite? Bai. Gu erdiaroko arkeologiako ikerketa taldea gara. Hemen ekarri dugun material guztiak benetazkoak dira. Aztarnategi batean aurkitu genuen emakume bat, eta hanken artean zeukan bere semea ziurrezki aurdun zegoen bitartean hil zen. Eta zientziaren asteari eginiko bizita gustagarria bukatzeko tronko mobil prehistorikontan esertzea baino ezer hoberik ez dago. Gasteiztik, Iker Zabala, Euskal Herria zuzenean.